Eskerrik asko da noi etortzeagatik. Bueno, prentsaurreko honen helburua da ekainaren 6tik 8ra hemen Euskal Herrian Donostian egingo dugun gailurra, Europako Ezkerraren gailurraren berri ematea. Gaur, bueno, inoiz baino gehiago Europak ezker potente bat behar du, ezker indartsu bat behar du beste Europa bat eraikitzeko herritarrekin eta herritarren mesedera lana egiteko, pertsona guztientzat eskubide guztiak bermatzeko eta gizarte justu eta duin bat eraikitzeko. Oso garbi ikusten dugulako, ba, Europa bidegurutzean dagoela, egungo egitura krisian dagoela eta herritarrak baztertu egin dituela. Gailur hau, ezkerraren gailur hau, hemen Donostian ekainaren 6tik 8ra egingo dugun gailur honen markoa Study Daysak edo ikasketa egunak dira. Study Days hauen filosofia, eta bueno, niretzat importante dau nabarmentzea, oso irekia da. Normalian da, talde politikoaren tzat, barne debateak egiteko aukera bat, normalian nahiko itxia izaten dara, eta bueno, guk oso garbi genuen, hau, herritarren aurrean eta herritarrekin batera egin behar genuela, eta inoizko Study Days edo ikasketa egun irekienak izango dira, bai taldeari begira eta baita kanpo jendeari edo publikoari begira ere, ba, hainbat panel publikoak izango direlako.